Markel, zuk bertso asko dakizkizu buruz? Egisa guz esatea, bat bezin guzti. Ez, ez, ez. Bueno, nik bat botako izut orain, ia ezagun egiten zaizun, edo norena ote den, edo... Laro gehiurte gainean ditut nago hanketako minez, Donostiara etorria naiz, erren handia eginez. Bi bastoiekin txit larri nabil, pausorik eman ezinez. Euskera ia ahaztu zaita, erderarikan jakinez. Maixu batekin eskolan laster, hasi behar dut latinez. Ba, egiz demotut egaizka ez dakiz zinenan, baina laguntzen bostatu zinenan jakinen, irrikitan entzun guztu eta guztu handiz. Bueno, ba, bertso hau txapelketa batean kantatu zen, eta ez edo nork gainera. Seguro zuk, Xabi, bertso hau, noren nahan da nondi atorren jakingo zula. Txirrita bertsolariak kantatu zuen, historian antolatu zen lehenbiziko bertsolari txapelketan. Bai, eta berak bertso hori kantatu zuen gainera, antolatzaile, epaile eta gai jartzaile izan zen Jose Aristi Muño Olaso, Aitzol, bai, ba, horri begira hain zuzen ere. Zergatik botazun alako bertso bat? Zer gertatzen da, bertsolaritzak orduan bi bide izango dituela. Izango du bat, ordurartekoa, sagardotegi, giro, parranda hori, edo apur bat akademiara hurbiltzen hasiko dena. Eta hortik, ba, hain zuzen ere, txirritaren ziri hori edo. Berak Aitzol bera hartu beharko ote duen maisu latina ikasteko, hortik etorriko da kontua. Beraz, lehenengo txapelketa dugu 1925koa, eta testu inguruaren ezaugarri nagusiak hori esek. Nolabait, txapelketa horrek islatuko duena gainera da, bertsolaritzaren historian, ordura arte txirritak nagusi erakusten zuen irudi hori, ba, basarri bezalako bertsolari bat etorriko dela, jantzia, korbatarekin, trajearekin, eta bere brusaren aurrean nolabaiteko dikotomia edo talka hori gertatuko da, eta hor argi ikusiko da, txirritaren foralismoa geratuko da alde batean, eta nolabait nagusituko da, esan dezagun, basarrik planteatzen duen abertzaletasun edo beste bertsolaritza eredu hori. Isiltasun urteak etorri ziren askorentzat gero. 1940-tik 1950-era zentsura nagusi izan zen Frankoren diktadurapean. Zigor eta isunekiko beldurra zabaldu zen. Gai politikorik ezin zen aipatu, eta euskaraz hitz egiterik etzegoen noski. Baina, harrigarria badirudi ere, erregimenak euskaraz onartzen zuen jarduera bakarretako bat, bertsolaritza zen. Onartu edo behintzat, ezikusiarena egiten zuen. Ez dago argi zergatia, bertsoa baserri giroko gauza bat iruditzen zitzaien. Eta egoera zail hartan, Iñaki Eizmendik eta Manuel Olaizolak, hau da, Basarrik eta Uztapidek, Euskal Herriko plaza askotan kantatu zuten, formatu txikietan eta gai jartzailerik gabe. Bertsolaritzaren biziraupena ziurtatzen jakin zuten eta ondorengo garapenerako oinarriak finkatu.